Kaixo artistak, eguzki sistema politau egiteko prest zaudete? Beraz, guazen pausuak ikustera. Lehenik nire izena eta planeten izenak idatzi beharko ditugu, ezta? Magia! Gero, planetak poliki-poliki margotuko ditugu eta banan-banan moztuko ditugu. Magia! Azkenean, bakoitza bere lekuan jartzeko. Merkurio, Artisarra, Lurra, Marte, Jupiter, Saturno, Urano eta Neptuno, ezta? Batzutan nahazten gara, baina hau ere erronka polita da denok ikasteko. Bakoitzak erabatean egin du bere gustuarekin eta oso aukera polita da bakoitzak bere ikuspuntua jarri ahal izateko. Baina ez hori bakarrik, gero atzeko partean magia bakoitzak bere unibertsoa asmatu du. Ze iruditzen zaizue? Fitxak beheko partean gustatuko zaizuelakoan beste bat arte.